kontatuko dizugu. Lurra gazez osatutako geruza batez inguraturik dago. Gaz hori airea da. Atmosfera du izena. Atmosfera beharrezkoa da landare eta animaliak bizitzeko. Eta atmosfera eguzkitik izpirramoretatik babesten gaitu. Ikusteko begiak behar ditugu. Begian irisa lenteak eta begininia dago. Horrela hobeto ikusten delako. Usainak airean flotatzen dabiltzan partikula txiki batzuk sortzen dituzte. Partikula horiek sudur-zuretatik sartzen dira eta sudur-barruan dagoen muskosan erantzita gelditzen dira. Udaberri aldean elebaiak gora egiten du eta uholdea sortzen ditu.